Ipar Euskal Herrian aurretan eraben euskarazko errealitatea hobetzeko gakoak. Horixe da, ondorengo gonbidatuak, Xan Airek, proposatu digun gaia eta proposatu digun izenburua. Bera, frantses letretan eta euskal filologian lizentziaduna da, azken 14 urtetan zehazkan eta ikastolen elkartean euskara teknikari dabil bereiziki, ikasgelez kanpoko euskararen erabilera eta gurasoekin, familiekin eta tartean gizarteratze lan hori ere sentsibilizazioa eginez. Erabil kolektiboan ere laguntzaile delako, divulgatzaile ere horregatik ere seguruenik ezagun egingo zaizu. Esandakoa gakoak aipatu ditu izenburuan bertan eta desiatzen gaude horiek ere ezagutzeko. Gogoratu nahi dizuet, Xanek bere hitzaldia bukatzen duenean azken 5 minutu edo gorde egin ditugula zeuen galderak jasotzeko. Bertan zaudetenok eskuak altxa eta mikroa emango dizuete parte hartu alizateko eta pantailan bestaldean zaudetenok txataren bitartez egin zuen galderak eta lankideek helaraziko dizkiat eta hemendik planteatuko ditut nik. Xan, zurea da hitza. Egunon, udaltop, mil esker, gomidaturik. Egia erran, badaude iparraldeko instituzioetako teknikariak ere biziki interesgarriak eta gauza interesgarriak, baliagarriak kontatzeko gai direnak, eta nik pixkat pena dut, horiek ezpeititu entzunen. Hemen txena hauzue, sehaskatik eta ikastolen elkartetik, egi mugimendutik beraz. Pixkat orain arte aipatu den, aur eta nerabeen errealitateak aztertzeko eta hobetzeko gakoak aipatzeko. Nik badut iloba bat, 14 urte dituenak. Bere ingurumena aski euskalduna da, izan ikastetxearen ingurukoa, familian biziki. Eta korrikaren giro horretan ari ginenean solasean, hizkuntzaren inguruan eta abar, galderak akol bat egin nion, eta galdetu nion entzuten mainuen, zuk zergatik hainbeste frantses egiten duzu? Eta ikusi nuen gorri-gorria jartzen, aserretzen, eta bere gelara joan zen nire kontra aserre galderagatik. Eta hor pentsatu nuen, nire galdera etzela haintsegur ere egokia, baina zerbaitetan ez genuela asmatzen olako nerabeekin. Haintsegur ere galdetu banio zure ustez, edo zure ustetan, zergatik egiten duzu hainbeste frantsesez? Hor ja, gogoetatzen jarriko nuen, eta ez aserretzen. Hasteko, badirudi orain arteko diskursoekin eta ikastolan entzun duenarekin, familian entzun duenarekin eta giro orokorrean entzun duenarekin, nerabe bat erreski gaitzitzen aldugula, euskararen kontua eta euskararen erabilera aipatzerakoan. Eta nik hemen uste dut eta nik ere egi urratz gogoan badirela bi esparru nagusi lantzeko, bada ikastola bera eta plazak deituko ditugun horiek. Kontutan harturik, ari garela azken urteetan eta aurten lehen aldikotz DBH eta liseora, batxilergora zabaldu ditugu gure mikroinkestak sehaskan. Eta horiek erakusten ari dute, naizta ez diren bat ere zientifikoak eta arrue bezain zohotzak joera berdinak, arrue ikerketaren joera berdinak erakusten dituzte. Bai? Alde batetik ikastolako ingurune soziolinguistikoaren eragina. Ez dugu erabilera datu berdinak ikastola ingurumen euskaldunean edo erdaldunean balin bada, hori evidentzia bat da.
Eta baieztatzen da ere, Ajue ikerketaren niretzat daturik esanguratsuena, eta da DBH-en euskara gutiago erabiltzen dela, LH-en baino, baina batxilergoan behiz gora egiten duela. Beraz, guk, eta uste dut euskalgintza osoaren ametsa dela Ipar Euskal Herrian hasteko nahiko genituzkeela gazte horiek eta haur horiek ikusi euskara hoien artean erabiltzen eta beren baitatik. Hori dei genezake euskararen erabilera ez formala eta espontaneoa badela gure ametsa. Baina, arazoa da, gure realitate soziolinguistiko gehienetan euskaldun gisa jendartean zaila zaigula euskaraz zutik egotea. Eta gure ikasleek ere impresio bera uzten digute, inkesta horien bidez eta horiek entzutean eta abar, bidean desegiten direla. Eta hori zeri lotua izan daiteken aztertzen alko ginuke luzaz. Baina horien errua dela ez dut nik olako horik erran nahi. Beraz, lehen aipatu dut, zutik egote horren desafio horri begira, baitugula bi eragin esparru nagusi. Alde batetik ikastolan berean, ni ikastolatik hitz egingo dut, ez ditut hain ongi ezagutzen publikoko eta eskola giristinotako errealitateak eta bereduko eta euskara azkartu edo indartua duten ama eskola horiek. Ikastolan ikusten dugu gure iparra dela euskalduntzeko bidea hobeki zedarritzea. Ez dutelako gure ikasleek ikusten. Gelaz aparte askotan ez dute ikusten euskararik, ez du toki esanguratsurik. Eta horako bideen lausoan logikoa dirudi euskaldun gisa galtzea bidean. Eta plazetan, haintzeur ere ez dute komunitaterik ikusten, hizkuntza komunitaterik, euskaldunak ez dituzte ikusten plazetan. Eta ikusten bali madute ere, ez dakit komunitate hori modu askean, gazteari gustatzen zaion askatasun hori, modu askean ikusten duen komunitate hori, eta ere, komunitate hori eskuragarri zaion. Edo geratzen zaion oso urro. Beraz, bi eragin esparru nagusi horietan, ikastolan euskalduntzeko bidea hobeki zedarritu, baditugu 3 lan esparru nagusi. Lehena da, esparru kurrikularian, hor gaude didaktika bete-betean, ikasgelako eremu trinko eta funtsezko horretan. Badugula alde batetik hizkuntzaren inguruko lanketa bat hobeki zedarritzeko. Eta ez nahi bezan bat, baina Josune Zabalarekin hasi gara zerbait ekoizten, zerbait lantzen gure irakasleekin, eta nahiko ginuke hori sakondu etorkizun hurbilean, hau hizkuntzaren mailakatzea eta ebaluatzea. Ziklo bukaera bakoitzean, ahozkoan zer itxoiten dugun ikasleen gandik, zer maila. Eta ikusi dugu badela esparru oso interesgarria eta A batetik C batera, haur hezkuntzatik batxilergora, nola igarotzen aldugun bidea, hizkuntzaren ezagutza mailakatuz eta ebaluatuz. Eta ikus daiteke ere idatzian gauza bera egitea. Horrekin batera, ikusten dugu literaturan ere ez dugula asmatzen. Literaturan askoz gehiago badela lantzeko gure esparru didaktikoan, esparru kurrikularian. Alde batetik ikasleak berak eta horien hizkuntza dentsitatea berasteko. Biziki hizkuntza pobrea sumatzen dute irakasleek.
dentsitatea berasteko, espiritu kritikoa ere zorrozteko, sortzaile izaitea bultzatzeko, literaturak balio digo, hor ere, ahozkoan eta idatzian. Eta gero bada aspektu historiko-soziala. Aspektu historiko-soziala da gure hizkuntza komunitatearen historia, bilakaera, eta gaur egungo errealitatearekin zer lotura egin daiteken, bai? Eta hor ere, gure ikasleak gogoetaraziz, nola kokatzen diren hizkuntza komunitate horrekiko, beren jatorri kultural eta linguistiko desberdinak kontuan hartuta, zein diren haien hizkuntza autobiografiak, eta nola engaiatzen ahal ditugun, adibidez, eusle edo euskaraldiaren inguruko dinamiketan, hau bizi edo belarri presti zaitea, edo eusle ikasturtean zehar, badira hor pista interesgarriak. Hasteko lehen aipatu dut euskaraz zutik egotea zaila zaigula Ipar Euskal Herriko jendartean, eta hor, hizkuntzarekin nahiko genieke bizkarrezur sendoago bat eskaini, zutik egoteko, beren gorputza elikatu literaturarekin, eta batez ere mugimenduan jarri, mugimendu argiago batean, bai? Gure jendartean, euskaraz zutik egoteko. Hau ikusten dugu, egin behar nagusitzat ikastolan esparru kurrikularian. Eta gero, kanpo espazioetan, hor gira patioetan, jolastokietan, bada ideia nagusi bat, hain segur ere desera ikitzeko gure irakasle eta hezitzaileen baitan, horiek argiki barneratua dute, horiek soilik eragiten dutela gure aurren eta gazteen hizkuntza portaeretan. Hainbeste eman dugu eskolaren gain, eta hainbeste ematen ari gara ikasleen gain ere, nun ideia hori deseraikitzea gure erronka nagusia izanen den etorkizun bihar, hurbilean. Beraz, hor ikusten ari gara ere, hemen badirela faktore gehiago hizkuntzaren erabileran eragiten dutenak. Pertsona faktoreak, beraz, bai, heldu horiek, ikastetxeetako heldu horiek funtsezkoak dira, bai irakasleak, bai hezitzaileak, eta horien jarrerak ere, biziki importantak dira. Baina ikusten ari gara gure mikroinkestekin, batez ere LH-en, eta DBH-en eta batxilergoan ere hori gehiago frogatzekoa da, ikasleak, ikastetxeko bizitzan inplikatzen direlarik, inplikarazten direlarik, ardura konkretu eta egingarri batzuetan erabilerak ikastetxean gora egiten duela. Eta gero badaude espazio eta objektu kontuak. Espazioan konturatu gara ere gure inguruko kirol prestigio dun guziak erdaraz egiten dira. Futbola, errugbia, eskubaloia, klubetan erdaraz dira. Eta ez da ikastola garelako, ikastoletako patioetan frantsesez bizi duten hori euskaraz eginen dutela, edo beste behin gure irakasleak eta hezitzaileak etengabe horien gibeletik ibiliko dira, hiztegi bat barnerazi behar ez euskaraz, futbolarena, eskubaloiarena eta abar, baina horiek joan orduko klubetako ohiturak eginen dituzte berriz. Beraz, hor ikusten ari gara, batez ere atxe-atxen badu horrek eragina, patioetan kirol zelai oso zehatz horiek pixka bat desegiten edo lausotzen direlarik, atxe-atxen, eta araberako materiala anitza eskaintzen delarik jolasteko, ikastolako testu inguruan, ereduan, murgiltzean, euskararen erabilerak gora egiten duela. Eta molde iraunkorrean. Alde batetik adinak nahasten direlako gehiago, zaharrenak eta gazteenak, eta generoak ere nahasten direlako gehiago. Eta hor, badira harremantze berriak, eta horrek hobetzen du aski molde jakinean aurren erabilera, aurren hizkuntza errealitatea. Eta gero denbora kontu horrekin da gehiago asmatzen ari garela esku hartze bereziak egiten ditugularik oporretatik bueltan
ez eta opor bezperetan. Bai? Oporretatik bueltan, egin nahi du edo 2 aste edo 2 hilabete frantsesez pasa dituztelarik ikasleek, zaila zaie berriz euskaraz lotzea ikastolako errealitatean. Beraz, hor, geroz eta gauza gehiago egiten da ikastoletatik bueltan, eta bereziki molde iraunkorrean lan egiteko. Beraz, pertsonatik elkarrekintza, espaziotik ekosistema, objektutik aniztasuna eta denboratik jasangarritasuna bilatzen duten ikastolek, erabilera goratzen ikusi dute. Hori diote gure mikro-inkesta horiek, baina ez dira gauzak aski zientifikoak, hauek hipotesiak dira, eta zuen artean edo zuen inguruan balima dira ikerle gazteak ez daugatenak ideiarik tesia bat eramateko, ongi etorriak dira, elkarrekintzaren eragina haur eta nerabeen erabileran aztertzeko. Oso guti aztertua den gai bat da, eta alta gure ametsa hor da. Nahi dugu beren baitatik espontaneoki eta ez formalki erabildezaten, baina hemen baitugu utsuneak, zinez ikusteko ja honek funtzionatzen duen. Beraz, zuen inguruan balima duzuen norbait, ongi etorria da, eta pentsatzen dut Euskal Herri osoko ikastolek eta ikastetxeek, eredukek ere eskertuko dutela ikerketa sakon eta serio bat honen inguruan. Ikastolarekin bukatzeko, badira bidea hobekiz edarritzeko lehen aipatu da gurasoen ekarpena. Hori oso importanta da. Paula Casaresek eta Jone Miren Hernandezek asko lagundu digute diskursoak fintzen, gurasoak hobeki sentsibilizatzeko eta horien gandik itxoiten dugun hori hobeki adierazteko, eta desberdinki mintzatzen ere guraso erdaldunari eta guraso euskaldunari edo familia mistoei ere. Beraz, diskurso bi eledunak deiditzakegu, horietan trebatzen ari gara, baina konturatzen ari gara diskurso berritu horiek soilik esperimentatu ditugula guraso berriekin. Nahi du, auja ikastolan matrikulatu berri duten aur guraso horiekin. Eta alta, nire iloban erabe horrek ere handitu da, errealitatea aldatu zaio, bere ekarpena ere aldatu zaio, eta ikusi dugu nagusiki frantsesez mintzatzen. Eta guraso horrek, hain segur ere, olako aur baten gurasoak eskertuko luke, hobeki ulertzea zergatik halako joera egiten duten nerabeak ikastolan ereduan matrikulaturik izanik ere. Eta hor badugu diskurso hori fintzeko, izan euskaldunekin, izan erdaldunekin, aurrak handitu ahala, hazia ahala, beren errealitatea zabaltzen da, eta hor badute zerbait egiteko. Eta kasurik txarrenetan, 5 minutu bikain, kasurik txarrenetan ikastolari leporatzen diete, haien lana ez egitea, beren nerabeak frantsesez entzuten dituztelarik. Baina, hoien hizkuntza portaerak ez dituzte gogoetatzen, ez ditut kulpabilizarez nahi, eta ikasi beharko lukete ere haien errealitatea hobeki ezagutzen. Hau da, izena zaila du, Bronfen Brenner, Estatu Batuetako psikologo batek, ekoiztutako sistemia eskema bat. Ekosistema bat, gaur hauniz aipatu da ekosistemarena, eta gurasoak gogoetarazten balima ditugu eskema honen inguruan, euskarak zer toki du hemengo esfera edo tokietan, zure ustez, ez zaizu logikoa, zure nerabeak hainbeste frantsesez egitea, adin batetik aurrera, eta euskaldun gisa ez zutik egotea, euskaldun gisa.
hori da erabil kolektiboarekin moldatu dugun eskema bat eta esperimentatzen ari garena eta biziki interesgarria izan daitekeena gurasoekin adibidez lantzeko edo hizkuntza politikak ere bergogoetatzeko, ez dakit. Hasteko, hortik bada plazetan, hain plaza zabal eta lausoetan komunitate bat ez dugula eskuragarri egiten gure gazteei. Alde batetik, aske historia hori baita, eta ez dakit hizkuntza komunitatearen kontzientzia badugun eta komunitate horrek ze autopercepzio duen. Bai? Eta Antion Lukuk, antzerki egileak, eta idazleak, eta dantzariak, badu formula hau, aski interesgarria dena uste dut gazteekin ere partekatzeko. Euskaraz badakizu, ongi etorri klubera. Ez dizugu besterik deus galdeginen, ez jatorririk, ez erligiorik, ez sexurik, ez larru kolorerik, hizkuntza bakarrik. Baute da postura irekiagorik munduan, edo gutienez, gure inguruan. Gogo eta hau biziki interesgarria da, lehen aipatutako bi puntuengatik. Hizkuntza komunitatearen kontzientzia eta komunitatearen autopercepzioa. Euskaldun komunitate sor dezakealako nahaste bat edo ez ongi izate bat, komunitate itxia, hizkuntza, jende ez da bileroso gauza horiekin, baina gauzak horrela ikusirik behar bada gazteak dantzan saharaztea lortuko genuke hobeki. Bada, fite pasatuko naiz horren inguruan, halako dantza bat preseski lortzeko instituzioek ze babes eskaintzen diguten gure praktiketan guri hiztun komunitate gisa euskaldunoi, nahi bali madugu ogi bat erosi, nahi bali madugu kafe bat hartu euskaraz, ze babes badugu, bai? Eta hori instituzio publikoen zeregina izan daiteke, baina azkenean egituratua den ororen bete behar zibikoa ibai iztuetaren ideiari segi. Eta noski, ez dut hori azpimarratuko, baina guk ere aisialdia masiboki euskaldun du behar dugu, baina entzuten duguna da gai hori aipatzean, ez dela ez bataren ez bestearen kompetentzietan. Ez nik pausatzen dutan galdera da, noiz antolatuko gara, aisialdia masiboki euskalduntzeko. Norbaiten kompetentzian behar du, orai, eta ez bihar, orai, aisialdiak. Eta babes historio horrekin, bada hemen Euskal Elkargoaren dokumentu bat, gida bat, gizon emazte berdintasuna laguntzeko herriko etxeetan, udaletan, aski doinu interesgarrian egina izan dena, hemen ikusten duzue hautetsiaren izenpedurarekin. Ez dakit emazteek hau irakurtzean nola sentituko diren, babestuta edo instrumentalizatuta. Baina hasteko euskaldun gisa, bakarrik hartzen bali madugu lehen esaldia, eta emazteak ordezkatzen bali madugu euskaldunekin, baldin eta kolektiboki kontuan hartuko bagenitu Ipar Euskal Herrian bizi diren 11.000 euskaldunak, ematen du zerbait. Eta segitzen bali madugu, bada doinu interesgarri bat eta babesle bat eta sustatzaile bat instituzioen partetik hemen emazte izateko jendartean eta zergatik ez egun batez euskaldun izaiteko gure jendartean. Instituzioak babesa, herri mugimenduak ametsa, badira hemen 3 lan ildo nire ustez, potentziala dutenak gure gazteak amets eginarazteko. Bai? Eta gero hori izanen da azken hitza, ametsaren ingurukoa, Jon Sarasuak askotan aipatzen duen gauza bat, gazteen ametsa. Badira alde batetik borroka konexioak, gazte asko ikusten da feminismoan, gazte asko ikusten da ekologiaren inguruko mugimenduetan, eta beste hainbat borroketan. Baina nola egin, borroka horietan euskarak eta euskaldun gisa toki bat ukan dezagun. Eta askotan gure gazteek ez dute baliabide teknikorik eta arrazoi bidezkorik
hori euskaraz egiteko. Eta uste dut guk eman behar dizkiegula. Borroka integral baten parte senditzen baitira gazteak eta nahiko lukete euskara ere hortan txertatu. Eta beste galdera bat da, beren tokia aurkitzen balima dute feminismoan, aurkitzen ote dute euskararen aldeko mugimenduan. Hori beste galdera bat da. Herri kulturan, Antion Luku aipatu dut, Antion Lukuk sustatu zituen Baxenabarren garazin libertimenduak, horiek dira Baxenabarreko iauteri forma biziki interesgarriak, eta herri kulturetan gaztek badute ere amets egiteko posibilitatea. Libertimendu batean, adibidez, hizkuntza zikina, korrikako mezu biziki eder hori, hizkuntza zikina praktikatzeko parada badute, zirtzil izanez, edo bertsotan eginez, edo kantuz eginez. Eta uste dut, hizkuntza zikin hori oso importanta dela, erabilera ez formala eta espontaneoarentzat. Eta beste gauza bat da hizkuntza lankidetzarena. Gazteriari asko gustatzen zaio bidaiatzea, eta hor indarra ematen baginu gazteria euskarari esker, beste hizkuntzetan, beste hizkuntza minorizatuetan egiten dena hobeki ezagutzeko, ikasteko, uste dut ilusionagarri dela, eta alde batetik ere euskal komunitatea, beste komunitate, hizkuntza komunitate batekin gurutzatzen denean, gazteak ordezkari senditzen direla. Euskal komunitatearen ordezkari berretaindar batzuekin edo kitsua batzuekin gurutzatzen direlarik, eta hor eskuragarri egiten zaie gure komunitatea eta molde oso askean, bidaia bezalako askatasunik, nik hasteko ez baitut ezagutzen. Beraz, borroka konexioekin mugimendu askatzailea, herri kulturarekin hizkuntza zikina eta transgresioa, hori Miren Artetxek ere bere tesian asko azpimarratzen duen gauza bat da, ez beti helduok sudurra sartu gazteen arteko saltsetan utzi gazteak egiten, eta transgresioetan ere bai. Eta hizkuntza lankidetzarekin bereziak eta unibertsalak garela euskaldun gisa. Azken hitza, barkatu, ametsarena, beraz, uste dut gazteak, ari naiz 20 urteko gazte eta gazteak amesten jartzea eta amesten ustea funtsezkoa dela, gure aur eta nerabeak etorkizuna euskaraz amesteko bidean. Eta bada gauza bat, ez dakit mundu normalizatuak ze perspektiba eskaintzen dien gure gaztetxoei, baina euskarak etorkizun bat luzatzen die eta gonbida pena luzatzen diegu. Eta hori bada zerbait. Nire esker. Ez da oso modu sutila, denborarena adierazteko, baina beste aukera zan oholtzan zulo bat egin eta desagerraraztea eta hori bortitzago iruditu zaigu. Galdera batzuk baditugu, ez dakit hemendik badan galderarik, zumetik jasotzen ari garen galderekin hasiko naiz iruditzen baldin bazaizu, eta zera, lehendabizi galdetzen digu Teresa Tortek ia eskuratu daitezken iparraldeko ikastoletan egin dituzuen mikroinkestetan erabilitako galderak. Hori posible den? Baietz esaten du, ezakit kamaratik ikusten zituen, baietz esaten du, hori gero konponduko dugu hori guztia. Eta Mark Pierak ere zumetik egiten digu galdera, eskerrik asko, moltes gracias, oso aktibo ari dira. Esaten digu, Xenairek esan du lehen hezkuntzan ikasleek gehiago egiten dutela euskeraz, derrigorrezko bigarren hezkuntzan baino, eta batxilergoan berriro berreskuratzen dela. Eta berak dio horixe ere gertatzen dela Katalunian eta Aranen oksitenariarekin. Aztertu dituzue datu horiek esate baterako lanbide heziketara doazen ikasleekin zer gertatzen den, hau da, ez dutela etxean euskararik egiten? Aztertuta dago hori? Ez hain modu sakonean gero ejan dut, zinez lehen ikasturtea genuela maila horretan inkestak eramaten genituela.
Baina ikusten dugu, bai, lanbide heziketako ikasleek ere badutela konplexu gehiago euskaraz egiteko. Bai? Eta hori aztertu behar dago zehatzago zergatik. Eta biziki interesgarria izaiten alda, ze gero horiek gainera lan munduak hurbilago dute, azkarrago doaz lan mundura, beren ikaste prozesuetatik. Eta hor ere, zaila zaie, adibidez, ikastaro bat osoki euskaraz egitea gure realitatean. Hor ere, ea ez ote litzateken beste zerbait asmatzen al, edo ikastaro batzuk hemen gaindi eginez, ikus dezatela ere, bai, badirela enpresa batzuk, euskararena beren gain hartu dutenak, badituztela planak, eta hori interesgarria izaiten alda haientzat ere. Ez dakit bertakoen artean espaldin badago, galdera ez, baino ekarpena egiten digute zumetik ere bai, aipatu duzu momentu batean, zer egin daitekeen, ogia erostera joan edo kafetxo bat hartzera zoazenean euskeraz ere hori egin ahal izateko, eta esaten digu Katalunian badutela establezimenduen sare bat, ogi erosi, kafe bat hartzeko katalanez. Eta, ekarpena egin digute, baliagarri ere izan daiteke lakoan. Besterik espaldin bada, ezakit hori zerbait gehitu nahi diozu, egin diguten ekarpen horri, bai? Justu gauza bat ez dute jan lehen, baina ez ditute jan bi gauza, azkenean. Barkatu, badakit kafe gogo zaudetela, baina erran behar ditut. Ipar Euskal Herrian ez da euskara plan kulturalik, ez dakigu sobera hori egiten, baina itunen inguruko mugimendu interesgarriak badira, laborantzan aspalditik bada idoki sohmarkaren ituna, eta hor, sehaskak ere badu bere euskaraz bizi ituna, eta Euskal Konfederazioak eta Itsasuko Herriko Etxeak ere bultzatutako itun bat tokiko ituna, tokiko hizkuntzen ituna bada. Itun horiek jarraitzen balin badira eta ebaluatzen balin badira, oso tresna interesgarriak izaiten aldira gure realitatean gauzak hobetzeko. Eta kontutan harturik, Euskaldunen praktikak egitura batean edo herri batean hobetzen direla, erdaldunekiko elkarbizitza hobetuz. Hori euskara hobekuntza perspektiba batean kokatzea da. Eta lehen ez dut egan, ere beste gauza bat, Iñaki Eizmendik eta EBT kooperatibak badute lanketa bat abiatua euskararen erabilera molde inklusiboagoan lantzeko. Eta kombinatzen dituzte aujaren ingurumena, hizkuntza ezagutza, identitatea eta portaerekin. Eta ikusten dute, aujak edo gazteak hizkuntza urrun duen, aski urrun edo gertu. Eta uste dut hor, badela molde inklusiboagoan lan egiteko aukera ikastetxeetan ere, eta hori ere zabal daitekeela beste egitura batzuetara. Helduen mundura adibidez. Hausnartzen jarraitzeko beste gako batzuk ere, ez bakarrik galderak, beraz eskerrik asko, zure hitzaldiarengatik eta eskerrik asko zuen galderekin ere hitzaldia gogoeta eta esperientzia ere aberastu duzuen guztioi, mila esker xean. Esker.